Iñaki González aholkulari fiskalak 3 alderdi nabarmentzen ditu ikerketa honetan. Lehenik eta behin, futbol klubak 1990ko estatu lege batek babestuta daudela. Lege horrek kirol elkarteak sozietate anonimo izatera behartzen zituen. Baina ze kirol talde zegoen behartuta? Toda aquella asociación o grupo que realmente no cumple... Parametro batzuk betetzen ez zituzten kirol elkarteak. Alegia, balantzetan ondare garbi garrantzitsuak izan, fiskalizatuak egon eta gainera zorrik ez zutenak. Estarían fiscalizados que además tendrían capacidad de poder seguir y no tendrían deudas por todas partes. Atletikek, Osasunak, Bartzelonak eta Real Madrilek garai hartan parametro horiek betetzen zituztenez, ez ziren sozietate anonimo bihurtu eta horrek onura batzuk ekarri zizkien. Tienen una serie de ayudas que son tipos impositivos. Zerga tasa merkeagoak dituzte. Es decir, realmente usted no Beste klub batzuek baino zerga gutxiago ordaintzen dituzte, irabazteko asmorik gabeko elkarteak. ¿Por qué soy una entidad parcialmente exenta? Porque soy una asociación sin ánimo de lucro. Atletikek hain zuzen, Bizkaiko Foru Aldundiaren arabera 7% gutxiago ordaintzen du. Ikerketak bestalde San Mames berria eraikitzeko diru laguntza publikoak ditu aztergai. Gai honetan ere Iñaki González aholkulariak zail ikusten du hutsunerik egotea. Ese dinero público realmente pasa... Diru publikoa izateagatik diru horrek kontrola pasatu du. Lehenengo erakunde bakoitzak kontrolatzen du, Jaurlaritzak, Diputazioak eta udalak. Baina ondoren kontuen euskal epaitegiak ere kontrolatzen du. Gonzálezek bestalde espediente hau gaurko gaia ez dela adierazi du.